Bueno, ETB batek soberan oso gutxi, ez? ETB batek bai, ustute soberan oso gutxi duela. Telebista korokorrean, eta batez ere estatu mailan esango nuke kontrol politiko gehiegi daukatela. Ez horretik aipatzen nuen, iruditzen zaidala askoz ere kudeak eta profesionalagoa beharko lukela, batez ere telebista publikoa. Alde batera utziko nuke telebista pribatuen gaia, hori beste kontu badelako, ez? Eta gero bestalde, iruditzen zaite zer sobera malima dago gaur egungo telebista panoraman, personon, eta giza izairaren alderdirik ilunenak baliatzen dituzten programak diela, ba morboa, deno ikusten zaigu morboa, baina irutzen zaite alde horretatik badagoela, bueno, gaur egun soberan dagoen programazio zati handi bat. Eta baita ere, debate sozialak eta bar, propaganda politikoa bihurtzen duten programak. Irutzen zaite alde horretatik ez da telebistaren arazoa bakarrik, irutzen zaite, komunikabide mota askotara edatzen ari den arazoa dela, baina informazioa baino propaganda ikusten ari garela zenbait kasutan.